Kaixo eta ongi etorri guztioi gaurko saiora. Gaurkoan lehenengo Jaione eta Xabi izango ditugu Sanferminetako ipuina musikalari buruz hitz egiteko. Ondoren, Irati Itziar izango dugu Udako Euskal Unibertsitateko Udako ikastaroei buruz hitz egiteko. Horren aurretik has gaitezen gaurko efemerideekin. Gaurko egun batean, baina 1973an, Afrikako 32 herrialdek bat egin zuten kolonialismoaren aurka eta Afrikaren batasunerako elkartea eratu zuten Etiopian. Bere helburu nagusia dekolonizazioa bultzatzea zela finkatu zuten. Baita, Afrikako askatasunaren borrokalariak babestea ere, armak, finantzaketa, bolondresak eta entrenamenduetarako lekuak eskainiz. Herrialde kolonizatzaileei estatu hauen aire espazioa ixtea ere proposatu zuten. Estatu buruei eskatu zieten Hego Afrikako apartheidaren gobernuarekin harreman diplomatikoak eten eta zigorrak jartzea, eta kezka azaldu zuten Ameriketako Estatu Batuetan bizi zen arrazakeriaren inguruan ere. 85ko egun berean, Negu Gorriak taldea zigortu zuten Galindori 15 milioi pezeta ordaintzera. Intxaurrondoko Guardia Zibilaren kuarteleko buruak taldea eta esan ozenki zigilua salatu zituen ustelkeria babesteagatik. Irunen Guardia Zibilek atzemandako 150 kilo kokaina nola desagertu ziren salatzen zuen 3 urte lehenago kaleratutako kantuak, eta erantzule Galindo egiten zuten. Taldea eta zigilua desagertzeko arriskuan jarri zituen, eta gastuari aurre egiteko elkartasuna kanpaina bat abiatu zuten. Oihartzunen egindako hitz egin jaialdia izan zen nabarmenena. Bertan, esan ozenkiko talde ugarik jo zuten 12.000 lagunen aurrean. 2000an, Espainiako Auzitegi Gorenak taldea errugabetu zuen salaketaren prozedura akatsen ondorioz, eta 2001an garaipena ospatu zuen taldeak. Urte gutxiren ondoren, 2003ko maiatzaren 25ean, desobedientzia ekintza erraldoia Hego Euskal Herriko foru eta udal hauteskundeetan. Espainiar auzitegiek alderdien legea baliatuta legez kanpo utzitako autodeterminaziorako bilguneak, plataformaren 152.883 boto paper sartu zituzen hautesontzietan beste horrenbeste pertsonek. Ezker Abertzaleak ilegalizazioa salatzeko baliogabeko botoaren aldeko kanpaina egin zuen. Hautagaitza ofiziala ez zenez, bestelako baliabideekin egindako boto txartelak izan ziren. 3 urtera, 2006an, Victor Jararen hilketaren erantzule nagusietakoa zen Edwin Dimter Bianchiri eskaratzea edo funa egin zioten. Bera izan zen Txile estadioan Jara musikaria ezagutu eta torturatzeko aukeratu zuena. 10 lagun bildu ziren bere lantokiaren inguruan, eta bere bulegora sartu ziren gizon horrek egindakoa oraituz, Victor Jararen erretratuak eskuetan. Diktadurako krimenen aurka impunitaterik ez dutela onartuko adierazi zioten. Azkenik, 2020ko maiatzaren 25ean, Ameriketako Estatu Batuetan, George Floyd afroamerikarra itota hil zuen Derek Chauvin poliziak, belaunaz Floyden lepoa zanpatuz. Gertaera jaso zuen bideoa oso azkar zabaldu zen eztanda sozial handia eraginez, bai Estatu Batuetan baita handik kanpo ere. Arrazakeriaren aurka eta justizia eske, istilu handiak izen ziren manifestarien eta poliziaren artean. Injustiziaren ikur bilakatu zen jende askorentzat Floyd. Gaurko komunikabideen azalak aztertuko ditugu. Diario de Noticias egunkarian horrela dio lerroburu nagusiak. Nafarroako bankuek 2% tasa finkoko hipotekak mantentzen dituzte, interes tasak igoarren. Lehenengo puntuan, Nafarroan 10 hipoteka berrietatik 3 baino ez dira aldakorrak, eta emandako batazbesteko zenbatekoa 152.871 eurokoa da. Bigarrenean, 300.000 euroko apartamentu bat erosteak 82.000 euroko aurreztea dakar. Argazki nagusian, Kevin Alves irabazlea helmugara iritsi zen 8 kilometro egin ondoren. Honen titularrean, Zangoza eta Xabier batzen dituen gaztelua. Azpian, Horiz, listik sinesgarritasuna galdua du liga amaitu ondoren. Bestetik, Gurbindo kanaitasuna du jomugan eta baztan bueltan. Eskuineko berrietan, EAJak Sánchezi bere agintaldia amaitzeko eskatu dio. Bestetik, Gurbindo kanaitasuna du jomugan eta baztan bueltan. Eskuineko berrietan, EAJak Sánchezi bere agintaldia amaitzeko eskatu dio. Azkenik, Ezkaban lurperatutako presoek ihesaldiaren omenaldia markatzen dute. Diario de Navarra egunkarian horrela dio lerroburu nagusiak.
UDFek zantzuak sakontzen ditu Zapateroren aurka, hari 4 milioi irabazi zituela egozten dio. Sareak presidente ohia bilatu zuen pro Sánchez eta pro Maduro izateagatik. Irudi nagusian, Jose Hernández Aristu, Castillo Nuevoko 85 urteko bizilaguna, herriko alkate izan zen 4 hamarkadaz. Honen titularrean, horrela eusten dio Nafarroako herririk zaharreneko bizimoduari. Eskuineko berrietan, foru gobernuaren bidaiek 234.000 euroko kostua izan zuten iaz. Bean, beroak Nafarroan jarraituko du aste honetan, 30 gradu baino gehiagorekin. Goiko berrietan, listik osasunan jarraitzea airean dago. Ondoan, taularen eragin negatiboa, 6,5 milioi gutxiago. Gara egunkarian horrela dio lerroburu nagusiak. EAJ hauteskunde moduan sartu eta beste guztiei leporatzen die errua. Apaltasuna eskatu arren, Aitor Estebanek EH Bildu erasotzen du eta PSE kritikatzen du bazkidez balira bezala. Eta, aldi berean, Pedro Sánchezek aurten hauteskundeak deitu beharko lituzkela iradokitzen du. Argazkiko manifestazioaren aurretik egin zuten prentsaurrekoan, bezperan ertzaintzaren makilakadak eta atxiloketa jasan zituzten Global Sumut flotillako kideek adierazi zuten aireportuan hartutako irudiek dena esaten dutela. Tartean, Sebastian Jornet arkitekto eta urbanistak dio. Hiriari edapenari dagokionez baino gehiago, dagoenari behar diogu. Ezkerreko berrietan, Rubioren eta Trumpen mezu kontrajarriak Iranekin akordioari buruz. Bean, erreportajea Iker Bizkarguenaga. Ebolaren aurkako txerto eraginkor baten bila. Euskal Herria irrateari dagokionez, honela diote berriek. Nolakoa zen Artaxoako euskara? Ezagutu Koldo Kolomoren lan berria. Bonapartek 1863ko euskalkien mapan Artaxoa jaso ez bazuen ere, euskarak 19. mende bukaerara arte iraun zuen herrian. Azken urteetako ikerketetan oinarrituta, 753 euskal hitz bildu ditu Koldo Kolomok Palabras Vascas de Artajona liburuan. Eskuineko berrietan, Goian, Iker Narbona. Etxebizitzaren arazoa ez da konponduko etxebizitza merkantzia bat den bitartean. 2025ko uztailaren 7an, San Fermin eguneko prozesioan, Iruñerreko etxebizitza sindikatu sozialistak jota aldarrikatzaile bat abestu zuen. Alde zaharrean gertatutako etxegabetzeak kantu baten bidez salatzeagatik 1.800 euroko isunak jaso dituzte. Larun bat honetan jotake jaialdia egingo dute, zentsuraren aurkako jaialdi solidarioa. Bean, Afrika jaialdiak aldarrikapena eta festa uztartuko ditu maiat. Nafarroako munduko medikuak, Afrikako loreak eta Black Power elkarteek egun osoko egitaragua antolatu dute autobus geltoki zaharrean. Kaixo eta ongi etorri gurera, Jaion eta Xabi, zer moduz? Ba, oso ongi. Ongi, hemen gaude. Imaginatzen dut, pixka bat urduri eragongo zeratela, hauste buruntan horrekan datorkizunarekin, horri buruz hitz egiten. Kontaidazu zuek, hobeto azalduko dezuetaz, ez da erresa saltzeko nik uste dut, zer den egingo dezuena asteburu hauetan, pixka nundi datorren, eta, bueno, zer den? Bueno, ikusiko duguna izango da, hori Dickensen Cuento de Navidaden bertsio bat, baina San Ferminetara ekarrita, eta, bueno, jende askorekin eszenatokian, talde askorekin, eta, bueno, gu gogo askorekin ere. Kristona prestatu dugu, 150 pertsona aldera, eszenatoki baten gainean. Zergatik Dickensen Cuento de Navidad horretatik, edo nondi datorri ideia hori, edo zergatik hori eta ez beste bat, edo... Bueno, hau uste dugu zuzendariak erantzun beharko lukeela Ferminek, baina Fermin oso maitalea da ipuin honena, eta berak ere Atarrabiako taldearekin zuzendu zuen eta montatu zuen ipuin originala, Cuento de Navidad. Eta orduan, bueno, haien artean Fermin eta Inigo Kasaliren artean dela musika sortu duena, haien artean hasi ziren pixka eta ametsetan, hizketan, Gaiarre antzokiarekin, Iruñeko udalarekin, eta azkenean, horrela izan da. Egia da betidanik hitz egin digula ideia hontaz, nahastu nahi zuela Cuento de Navidad eta San Ferminak, eta
hori, agian duela 10 urte edo, ja, etorri zitzaiola burura ideia, baina, bueno, azkenean lortu dugu. Gero hitz egingo dugu noiz den, zenbat aldiz eta hori guztia, baina bertaratzen denak zer ikusiko du edo nola eskribatu dezakezue gertatuko den hori? Bueno, ikusiko du, musikal bat, ze gero daude kriston abeslariak ere, gaude aktore batzuk ere abesten duguna, abestiak eta letrak ere oso divertigarriak dira, eta, ikusiko dute antzerkia, musika, folklorea, dantzak, ez dakit, horrelako nahaste borraste bat, baina oso ongi lotuta eta pentsatua. Egia esan da, San Ferminak kalean gertatzen dira, eta oso zaila da, kaletako satitxo bat antzoki batean sartzea, baina, badaude gauzatxoak, referentzia pila, egongo dira ere talde, festa egiten dituzten talde kultural pila, orduan, saiatu gara, nik uste dute polita izango dela. Bai. Imaginatzen dut, aldera bere zuzendariak erantzun beharko lukela beto, baina hau sortzen hasi zen momentuan, edo duela 10 urte edo, ordutikan genekien hau musikal bat izango zela, edo pixka bat horrela sortu da beste zerbaitengatik? Nik uste dut hasieratik Fermin eta Inigorekin ere beste gauza batzuetan lan egin duenez, hasieratik biak elkarrekin hasi zirela musikala izango zela amestuz edo pentsatuz. Bai, baina egia da, eta onartu du Ferminek berak, onartu du azkenean badirela 20, ez dakit 20, 21, 22 momentu musikal, osea, Inigo etorri da. 21 denak ez daude abestuak, 21 musika zati horietan batzuetan bada bakarrik musika eta batzuetan oso motza, igual da 10 segunduko musika txiki bat. Baina egia da ere musika sortua dagoela San Ferminetan ezagutzen ditugun doinuen bitartez, jendeak identifikatuko ditu gero aldatuta pixkat doinua, hoien variazioekin sortu dituzte abestiak. Hori aipatzen duzula ere, galdetu nahi nizuen, zer dute San Ferminek estenatokira eramateko? Ez dakit, agian spoiler asko egin gabe, baina nola eraman diteke San Fermine estenatoki batera? Ez da erreza, gainera ezin dugu sartu ez dakit San Ferminetan dagoen gauza guztia, baina nik uste dut jendea sentituko duela, badaude San Ferminetan dauden momentu oso tipikoak, dela adibidez gosaria, dela almuerziko, hori adibidez ikusiko dugu eta identifikatu daiteke, peinak, ez dakit, igual zezenetara joaten diren momentua, lehenagoko momentua, edo ateratzen direnean, La Pamplonesa adibidez, ez dakit niretzat, La Pamplonesa da San Fermin puro iduro, orduan, eske hor egongo da La Pamplonesa guztia, dianak jotzen. Eta haiekin abestu behar duzu? Bai, hori da. Honek ere musikal honek, nik ikusi detenagatik, ematen di pixka bat ere omenaldi irudi bat, San Ferminei edo badauka omenaldi zerbait, barrutikan ere? Pila dena omenaldia da. Bai, dena, bai. Gainera eske, Cuento de Navidad den protagonista Cuento de Navidad da Scrooge, hemen da Artuch. Eta Artuchek badu hor ez zaizkiola San Fermina gustatzen, gorroto ditu, alde egiten du, saiatzen da, eta omenaldia pixka bat benetan Iruñakoentzat garrantzitsua zer den, jende asko dago alde egiten duena, baina benetan Iruñakoak eta Nafar guztia uste dut badugula San Ferminetarako sentimendu bat, eta saiatu gara hor omenaldi bat egiten ere. Nik uste dut ere San Ferminak askotan ikusten direla, jai buruz egin nahiz orain, festa bezala. Zuen ustez, festa bakarri da edo zuek nola bizitzen dituzue San Ferminak? Badute festaz gain beste zerbait? Laguntasuna, familia, baina, festa, egun osoa da, edo zein txokotan daukazu, kalean egotea, musika, dantzatu, barre egin, familiarekin, lagunekin egotea, emozioa, bai. Posiblea San Ferminak ulertzea Iruñakoa edo Naparra izan gabe?
Bai. Bai, baina nik uste dut etorri behar zarela, eta ezagutu behar dituzula ongi, haietaz ongi hitz egiteko, eta ze agian telebistan ikusten dena, ez, bada gehiegizkoa, ez, esaten da San Ferminak, ez, mozkorrak, eta baina hona etortzen bazara eta ezagutzen baituzu nik uste dut hori. Bai, eta jende asko, bueno, nik ezagutzen dut ez, Bilboko jendea edo Kataluniako jendea urtero etortzen dena duela 20 urtetatik ona badute ja sentimendu bat, baina hori nik uste dut ezagutu behar dela, bizi behar dela, ez? Eta berdina esango zenukete musikalaren inguruan, San Ferminak ulertu behar dira musikala ulertzeko? Ez, musikala ulertzen da, ze gainera historia oso argi dago, ez? Eta gainera, bueno, ja ezagutzen baduzu Dickensen historia, ikus dezakezu, hori azkenean pertsonaiak direla, bueno, berdinak, beste izen batzuekin eta bar, baina pues, Scroogen langilea, Xabiren pertsonaia adibidez, ez? Pues, badaude, gainera Dickensen historiaren dramaturgia edo orden berdinean doa historia, orduan nik uste dut ez dela beharrezkoa San Fermin zalea izatea ulertzeko eta disfrutatzeko, ez? Batez ere Artutx edo Scrooge ez da San Fermin zalea. Eta, bueno, bai, garrantzitsua da. Zein da San Ferminen benetako magia zuen ustez? Musika eta jendea eta alaitasuna, ez? Zein izan daiteke, bai. Alaitasuna edo nola, bueno, abesti batean ere esaten da nola zure bizilagunak igual otsaian ez zaitu agurtzen, baina uztaiak 6an mundu guztia gaude, ez? Kaixo, mundu guztia dago, ez? Badu horla, ume bat bezala, ez? Sentitzen gara pixka bat. Aipatu duzue pertsonaia nagusia, kontatzen abidako, pertsonaia nagusi berdina dela, hortaz gain beste zerbait irudikatzen du edo simbolizatzen du? Artutx jauna? Bai. Dirua, abaro, nola esaten euskeraz, abaro. Bai, diruzalekeria, lan egitea, bueno, pixkat bizitzaz edo ez disfrutatzea, ez? Eta bakarrik pentsatzea lana, eta ez disfrutatzea ez familiaz, ez jaietaz, ez oporretaz, osea, bakarrik ez pentsatu dirua, lan egin, eta, bueno, pues, honek ere esaten digu bizitza hori baino askoz gehiago dela. Bai, eta Dickensen ipuinean bezala jasotzen ditu 3 espirituen bizita, eta, bueno, San Ferminak, izaten dira Gabonetako, ez? Dickensen ipuina badira Gabonetako... Iragana, oraina eta etorkizuna. Baina hori dira San Ferminen espiritu horiek. Nik galdetu nahi nizuen, hau, musikal honetan hitz egiten du da pertsona bat eta ez zaizkiena San Ferminak gustatzen, ez dakit nola bukatzen den, baina bueno, musikal honek badu intentzionalidade bat jendeari, agian San Ferminak gustatzen ez zaizkion jendeari edo ulertarazteko San Ferminak zer diren, gerturatzeko, gustatu arazteko edo besterik gabe musikal bat egin da San Ferminen inguruan. Bueno, nik uste dut ez duela intentziorik, osea, azkenean etorriko den jendean nik uste dut gehienak, bueno, Iruñeko jendea izango dela, ziur egongo dela jendea igual San Fermin zalea ez dena, baina ere identifikatuko da momenturen batean, ez, alde egiten duen jendearekin, badago gainera estena bat oso divertigarria horri buruz hitz egiten duena, ez dut gehiago esango, baina nik uste dut intentzioa ez dela, ez, jendea konbentzitzea edo horrelako zerbait, baina bai baloratzea eta ez, ez dakit nola, bueno bai, zaitu hitza ateratzen ensaltzar ez, edo hori goraipatzea San Ferminak, bueno, zer diren eta zelako sentimendua ere umeentzat, gazteentzat, pertsona helduago batentzat, bueno, ere ikuspuntu desberdinak daude. Kasu honetan, San Ferminek, festek lagundu dezakete, aldatu dezakete pertsona bat? Nik uste dut baiet, ala bizi izan dut, uste dut pixkatxo bat, ni ez nintzen oso juergazalea, eta azken urteotan, San Ferminei lehen lan egiten nuen San Ferminetan, egia esan da. Baina orain oso gustora hartzen ditut, eta urduri hartzen naiz, ailegatu baino lehen, eta bai, nik uste dut gertatu daitekela. Hasieran aipatu duzue, hemen
150 pertsona egongo zeratela, imaginatzen dut lanean ere gehiago egongo zeratela, nola egiten da lan hainbeste jenderekin? Nola kudeatzen da hori guztia? Bueno, hori gehiago zuzendariak esan beharko luke. San Fermin Karinena, ez? Badago tipoa, Fermin Karinena da zuzendaria, antes lanaren zuzendaria, eta badago tipoa, osea, super jendea mugitzen mendikara guztiekin hitz egiten, osea, kriston lan egiten. Egia da, orain arte lan egin izan dugu zatika, osea, gu joaten ginen, gure zatia egin, edo Xabi adibidez Jose Maria Sindela hartu egingo duena, berarekin, osea, zatika, egon gara, karo, zuzendariak sartu ditu milaka ordu, zuzendaria, produkzioa, ze hor daude ere jantzi guztiak prestatzen, dena antolatzen, egongo dira regidoreak, hori, umeak daude, taldeak esateko benga prest, urrengo estenan ateratzen zarete. Oraindik ez gara elkartu denak. Oraindik ez, bihar gertatuko da. Agian galdera hau egin barko genuke, behin denak elkartuta, zer gertatzen. Bihar elkartuko, uste dut, bihar elkartuko garela denak. Baina, adibidez, duguna dantza taldearekin oraindik ez dugu, ez, tokatzen denean haien zatia jartzen dugu haien musika, guk ere, ez, entzuteko eta jakiteko eta ikusteko zenbat irauten duen, eta baina oraindik ez ditugu adibidez dugunaren dantzak ikusi, edo erraldoiak oraindik ez dira iritsi erraldoiak, berez, orduan, bueno, hori ikusiko dugu, berez, nik uste dut denak ostegunean, osea, aurreko egunean elkartuko garela. Zer suposatzen du eta zer esan nahi du hainbeste aktore eta langilez gain, hainbeste elkarte baita ere eta eragile elkartu izanak? Jo, niretzat kriston emozioa, ze gainera gu ohituta gaude, osea, gu antzezleak gara eta normalean ja produkzio txikiak egiten ditugu, ez? 2, 3, 4, gehienez 5 aktorerekin, orduan egotea 13 aktoresa, eta gero, hori, abeslariak, soprano, tenoreak, musika, la Pamplonesarekin egotea duguna, osea, guretzat, eta gai arreantzokian 6 egun, osea, guretzat, niretzat behintzat da amets bat, nik esaten dudan, osea, disfrutatu, ze ez dakit hau errepikatuko den, berriro, osea, zerbait hain handia hainbeste jenderekin. Hori badaude, jakitez, Peinen Federazioa, txistulariak, udaleko txistulariak, gaiteroak, duguna, erraldoiak, erraldoien konpartza, Atarrabiako aurren antzerki taldea, osea, badago. La Pamplonesa. Jendetza, bai. Ja, nik uste dut, jakinda zema jende dagoen merezi duela ja bakarrik ikusteko hori guztiaz izango den, ze, mantendu erokeria bat. Osea, ez dakit, zuek ere, ez dakit planteatu dezuen edo esan dizueten ensaioak nola izango diren, denak elkartzen zeraten erako edo, oraindik ez dut ulertzen nola egiten duzuen hori. Bai, eta gaur izango da pixkat antolatu ere kamerinoak, hori guztia, berbakoitza non jarriko den, saiatzea gero ere oso zaila da, eta estenan dauden bitartean, behar da isiltasuna, orduan pentsa, mikrofonoak, abesten dugun guztiok mikrofonoa daramagu, gero hori, mundu guztia antolatzeko, zaratari gabe, ze noski eske batean ateratzen badira 20 dantzari edo 20 ume atzetik, estenatokiaren aldeetatik eta dena, izan behar da impecable, Nik uste dut askotan, ere gertatu daitekeela, kultura herrikoia edo bertako folklorea ez egotea lotuta, antzerki eta musikalekin eta horrela, kasu honetan lotu egiten dira. Zaila da uztartzea edo zaila izan zaila zuzendariei eta sortu dutenei uztartzea eta oreka hori lortzea? Eske gure zuzendaria oso folklorikoa da, bai. Eta oso antzerkilaria, orduan hor nahaztu ditu bere bi pasioak. Gainera bera ere zuzendaria izateaz aparte Iruñeko konpartsakoa da, berak erraldoi bat dantzatzen du ere. Orduan, eta bere herrian ere... Agian naturalki atera zaio. Bai, nik uste dut bere mediorik, nagoela hor bere saltza guztian. Lan honetan ere badago tradizioa gaurkotzeko asmoren bat modernizatzeko edo gaur egunera ekartzeko? Ez, nik uste nahiko tradizionala, osea... Ez, modernizatzeko ez. Nik uste dut ez. Zuek uste duzue, San Ferminak belaunaldi berriei berriro kontatu behar zaizkiela eta jarraitu behar dela kontakizuna lantzen eta gazteei kontatzen? Bai, ez.
Baina kantatu baino gehiago bizi, ez? Nik uste dut bizi behar dituztela San Fermina jakiteko. Bai, baina bueno, ere kontatzen eta ez galtzea dauden gauza guztiak. Nik uste dut txikitatik egon baldin bagara Iruñan ere, ezagutzen dugula konpartxa, ezagutzen dugula La Mañuetako txurreria, La Pamplonesa, seian ere egiten diren dantzak Los Fueros plazan, Kirolak, bai. Baina nik uste dut jarraitu behar dugula ere kontatzen eta erakusten, noski, eta ez geratzea bakarrik festarekin, gauarekin eta mozkorrarekin. Lehen aipatu duzu Xabizuk ere bai telebistan ikusten dena, eta agertzen dena ez dena gero zuek bizitzen dezuena bertan San Ferminetan. Ze arrisku ikusten duzue San Ferminei eta festei pixka bat postal turistiko itxura emateari? Bueno, egia da, ez dakit, baina nik sensazioa daukat duela 10-20 urte, askoz jende gehiago igual etortzen zela, kanpotarrak eta nabarrerian nola botatzen ziren iturritik, ez dakit zer, eta nik ez dakit igual pandemiatik ona sentitzen dut ez dela hain masifikatua, hain. Osea, igual 6an eta 7an bai egoten dela kanpoko jende asko, baina gero ez dakit nik, agian gu ere mugitzen gara giro euskaldunagoetan, edo Iruñeko jendearekin, edo, baina ez dauka sensazioa hain turistifikazioa, hain beste egotea, ez dakit. Bueno, seinale onare izango da hori. Bai, guretzat bai. Telebista ere aipatu duzula, telebistan ikusten direnak ere entzierroak dira. Musikalean, hortaz harago, beste San Fermio batzuk ere kontatzen dira, imaginatzen dut, zuek bizi dituzuenak, eta festa eta aipatzen dituzuen gauza guzti horiekin, ezta? Bai, hori da, berez zezenak iaia ez dira aipatzen, osea, momentu batean bai komentatzen dugula, justo, Xabiren pertsonaia gure semearekin dator entzierroa balkoi batetik ikusteaz, baina... Listo, gero bai ikusten dugu peña bat, badirudi ez, hori kuboekin eta zezenetara doazela, baina ez da ez ere esaten zezenei buruz, bueno, nik uste dut gero eta kontzientzia gehiago dagoela ere zezenketaren aurrean, orduan, bueno, ez da gehiegi esaten. San Ferminei buruz egiten denean, zuen ustez, zer da gehien falta dena aipatzea eta gora aipatzea? Jo, ez daki sentimendua, alaitasuna, poza, laguntasuna, ez dakit. Zer gustatuko litzizueke ikusleak sentitzea musikaletik ateratzen denean? Jo, San Ferminak hasteko gogoak sentitzea, osea, ze gainera bukatzen dugu, bueno, nahiko, jai bat bezala, bueno, dena da oso... Hunkigarria izanen da momenturen batean ere, osea, bai, kolore pila ditu, nik uste dut oso polita gelditu dela. Nik uste dut jendea emozionatuko dela, osea, azkenean eta San Fermin zalea balin bada, nik uste dut hor, ikusiko duela gainera hori dena joango gara txuriz jantzita, orduan, bueno. Zuentzat pertsonalki proiektu honetan parte hartzeak ere zer esan nahi du? Aukera politaz, hori Nafarroako aktore garrantzitsuak daude, Pamplonesa, esan dugun bezala, Duguna, gaitero txistulariak, jende pila, eta horrelako produkzioak egitea ez da, oso oparitxo bat da, opari polita. Bai, eta gai arre antzokian dela, ez gure hiriko antzoki, ez gure etxea bezala, egotea hor 6 egunez, eta batez ere hori hainbeste jenderekin, hainbeste aktorerekin lan egitea, da gozada bat. Eta niretzat pertsonalki, hori, lehen esan dudan bezala, La Pamplonesaren oso fana naiz, niri Dianak asko gustatzen zaizkit, eta beraiekin abestu ahal izatea, niretzat da, bueno, Agian abestu dezakezu nahi baduzu. Ez. Esango dugu jendeari juteko eta ikustezatela. Hobeto, bai. Bukatzeko, azkeneko galdera botako dizuet, zalantza daukan norbaiti, ez dakila, merezi duen edo ez duela merezi, zergatik joan beharko luke ikustera? Begira, San Ferminak gustuko ez baditu, joan behar da, jakiteko eta gogoak hartzeko, ze oso
Agian ikusiko du hor eskrutzen edo hartutzen pertsonaiarekin ikusiko ditu ikusiko du bere burua ere, baina nola aldatzen zaion pentsamendua gizon honi ere, ez dut spoiler handia egin nahi, baina espirituek laguntzen dute tipoa San Ferminak maitatzen, orduan. Bai, nik uste dute, nahiz eta gustoko, desgustoko izatea, oso aukera polita izango dela. Eta divertigarria, estenak oso divertigarriak dira, abestiak, letrak dira super divertigarriak, oso politak entzuteko eta Carlosek lan bikaina egin du. musika da izugarria, lehengo egunean egon ginen La Pamplonesarekin eta brutala, eta gaude inguratuta kriston aktoreekin, mereziko du, bai. Aipatu duzu, gustatzen ditzen bati eta bururatu zait, iruindar bati, San Ferminak ondo ezagutzen dituen bati, bertako bati, esango lukeena, ez nik San Ferminak badakit zer diren, zertarako jungo naiz, zertarako jun behar da, San Ferminak ezagutzen dituen bat ere bai. Bueno, identifikatzeko beste istorio bat ere kontatzen da, ez? Azkenean, da istorio oso konkretu bat, eta ez da, nik uste dut San Ferminak ongi ezagutzen duen batentzat, identifikatuko dituela momentu pila bat, eta ez dakit, nik uste dut sentituko duela. Eta bia puntua da, hori San Ferminak gustuko ez dituen tipo bat. Orduan hori ikus dezake ere oso nola aldatzen den bere pentsamendua eta bere ikuspuntua. Mi esker bidei etortzeagatik, ezakit bukatu baino lehen beste zerbait aipatu nahiko zenuketen. Ez, datak eta hori... Hori, asteburu hontan, ostirala larunbata eta igandea izango da 29, 30, 31 maiatzak, eta gero ekainak 5, 6, 7. Izango dela azken eskaiera ere, San Ferminetakoa. Bi ostiraletan izango da arratsaldeko 8etan, baina larunbata eta igandean izango da 7etan. Iraupena ordu eta erdi. Hor jartzen du 60 minutu, baina izango dira 80. Ados. Baina ez da luzea egingo. Ez. Oso divertigarria, umeekin ere joateko polita, eta oso alaia, eta, animatzen dugu jendea bertaratzea. Mila esker zuei onera etortzeagatik, animo azkeneko ensaioekin. Eskerrik asko. Eta gozatu zuek ere bai. Eskerrik asko zuei. Esker. Ireki zeure negozioa martxan dagoen baten abantailekin. Negozio bat ireki nahi duten pertsonak eta bere esku aldatu nahi dutenak elkartzen ditugu. Laboral Kutxa. Astelehenean tenperatura altuak izango dira eguneko protagonistak. Kantauri isurialdean puntu asko 35 gradu ingurukoak izango dira, eta igoera batez ere kostaldetik hartu dauden lekuetan nabarituko da. Barrualdean maximoak 30-33 gradu artekoak izango dira. Zerua oskarbi egongo da eta hego-ekialdeko haizea ibiliko da. Arratsaldean haize pixka bat sarliteke kostaldean. Asteartean bero handiarekin jarraituko dugu. Berriz ere temperatura oso altua, batez ere Kantauri isurialdean, non maximoak 35 gradu ingurukoak izango diren. Haizeak hego-ekialdetik gogor jotzen jarraituko du. Arratsaldean bris altxatu daiteke kostaldean, baita arratsalde gauean mendebal ipar-mendebaldeko haizea kostaldean finkatu eta beroa arindu lezake. Zeruak oskarbi jarraituko du. Kaixo eta ongi etorri gurera, Irati, zer moduz? Egunon, ondo, aigira, pozik zuekin egoteagatik. Plazer bat, zuen izatea, Udako Euskal Unibertsitatearen inguruan hitz egiteko eta Udako ikastaroen inguruan hitz egiteko. Beraz, hobeto azaltzeko hitz emango dizut, Irati, eta konta iguzu zer den hasteko Udako Unibertsitatea? Bueno, UEU edo Udako Euskal Unibertsitatea, badakizue, Euskara eta Unibertsitatearen arteko zubia eraikitzeko sortu zelean orain dela 54 urte, azkar esaten da, frankismo garaian sortu zen Ipar Euskal Herrian, bere momentuan euskaltzale talde batek ikusi zuen
Euskarak ere bere unibertsitatea beharko zuela eta horren inguruko eta hori lortzera bidean antolatu egin behar ginela. Eta, udako ikastaroekin hasi zen UEU bera, horregatik izenean mantentzen dugu udako Euskal Unibertsitatean uda hori, baina berez gaur egun badakizue urte osoko unibertsitatea bagarela. Orain, aipatzen dituzula udako ikastaroak, zer dira udako ikastaroak, hain zuzen? Hori da, UEUren jarduera ezagunena izan alda, ze aurten 54. udako ikastaroen ikastaldia eskaintzen dugu. Egia da, jarraiena izan da, jarduera jarraiena, eta utzik egin gabe ez da pandemia garaian ez da udako ikastaroak ematen jarraitu dugu. Eta berez, gaur egun, udako ikastaroak definitzen ditugu, gogoetaguneak eta euskaltzalentzat topaguneak izateko borondatez antolatzen eta eskaintzen dugun udako ikastaroak direla. Orduan, ikusiko duzuenez, aurten ere jardunaldiez osatu dugu gure eskaintza, batez ere hori, gizartearekin eta euskaltzaleekin, euskaldunekin elkarrizketa bat sortu nahi dugulako, eta gogoetagune batzuk sustatu eta eskaintzen ditugulako. Itzal, labur esan da, 23 jardunaldi dira, euskara hutsean eskaintzen direnak, eta gainera aurrez aurrekoak dira. Badakizue UEU berak ere online irakaskuntzan eskarmentu handia daukala, hainbat urte bagoatzelako honekin lanean, masterrak eta gradondokoak ere online ere eskaintzen ditugu, baina udako ikastaroak aurrez aurre izango dira. Ikusten dugulako, elkarrekintza horretarako, aurrez aurre egotea, sikiera, egun bat hartzea edo hainbat egun hartzea, elkarrekin egoteko eta elkarrekin pentsatzeko importantea dela aurrez aurre egitea. Ze berezitasun dituzte UEUren udako ikastaroek beste edozein ikastarorekin, alderatuta? Begira, galdera ona, ez dut sekula horrela pentsatu, ze egia da, udako eskaintza nahiko mardula dela, ez badaude beste unibertsitate batzuk eta beste eragile batzuk ere uda garaian bereien eskaintza egiten dutenak, baina UEUrenak esan daiteke borondate hori daukatela, gogoetaguneak eskaintzeko, euskal komunitateari egiten diogun eskaintza badala, komunitatea bildu nahi dugula, horregatik dira aurrez aurrekoak, UEU bera ere badelako euskararen bizi berritze prozesuan arnazgune edo babesgune bat bezala ere irudikatzen dugulako UEU bera, horregatik guretzat importantea da euskara hutsean egiten den eskaintza bat dela. Eta UEUrentzat udakoak ere badira lankidetzarako aukera paregabeak, eta igual hori da bere ezaugarrietako bat. Ikusten duzuen, aurten ikusiko duzuen, 23 jardunaldi horien atzean, lankidetzan eta UEUrekin, UEUren proiektuarekin eta bat egin duten hainbat eragile baditugu. Orduan, ikusten da komunitatean sortu eta komunitateari egiten zaion eskaintza bat dela. Aipatzen dituzu, orain udako ikastaroetan gogoetaguneak direla, hausnartzeko guneak direla, UEUn hortaz harago eta itzaldietaz haratago zer dago, edo zer eskaintzen du? Hori da, kasu honetan udako ikastaroetan, jardunaldietan, elkarrekintza hori eta elkarrizketa hori sustatu nahi dugunez, oso jardunaldi parte hartzaileak izaten dira. Orduan beti dago itzaldiren bat edo mai ingururen bat, zeinetan gaiak kokatu egiten diren, baina gero bilatzen duguna da parte hartzaileekin, matrikulatu diren horiekin edo parte hartzera animatu diren horiekin elkarrizketa bat sortzen. Horregatik betik egongo dira aukerak parte hartzeko. Gure ustez, hau bai da baita UEUren udako ikastaroen beste ezaugarrietako bat. Oso parte hartzaileak direla, batez ere hori, gogoeta hori elkarrekin egin nahi dugulako, ez? Ados. Aurtengo, hasiera jardunaldia okerrez banago, Euskararen balio ofizial akademikoaren erronka izango da. Zergatik aukeratu duzue gai hori lehenengoa izateko? Begira, udako ikastaroen hasierako jardunaldi hori, hasiera ekitaldi moduan izendatzen duguna, hori baliatzen dugu UEUrentzat estrategikoak diren gaiak plazaratzeko. UEU esan bezala Euskara eta Unibertsitatea biltzeko eta lotzeko mugimendua da, horren baitan hainbat jarduera eta egiten ditugu noski, baina bitartean ere betik nahi duguna da euskal gizartearekin konexio hori mantendu. Eta azken urtetan daukagun
kezkatako bat izan da hori, ez? Euskarak unibertsitatean duen balioa. Horren atzean zer dagoen gogoeta da? Adibidez, gainera kasu honetan, evidentzia batzuk ere baditugu balio eskasa daukala, edo ez gure ustez beharko lukeen bezain besteko balioa. Bai, inguma datu basearen inguruko ikerketa batek erakutsi digu euskarazko produkzio zientifikoa gainbeheran doala. Hau da, inoiz baino, euskal profesional eta akademiko gehiago daukagun momentuan, hauek euskaraz gero eta gutxiago produzitzen dute. Honen atzean dagoen arrazoia gure ustez da, hori ez, unibertsitateak berak euskarari ez diola aitortzen behar duen balioa. Eta horren inguruko gogoeta egiteko, udako ikastolen hasiera ekitaldia baliatuko dugu. Nahi dugulako, batez ere gai hori, ez, gizartearekin berriro konektatu eta gizartera eraman. Kontziente gara baita hori jardunaldi bakar batekin ez dela konponduko. Baina, nahi duguna da elkarrizketa hori sortu, akademia mailako eta gizarteko eragile ezberdinekin partekatu eta ikusi, elkarrekin ikusi, ia zer egin dezakegun horri buelta emateko eta Euskarak unibertsitatean beharko lukeen balio hori berreskuratzeko. Eta aipatzen zenuen Euskararen balioaren gainbehera hori, zergatik gertatzen ari da? Hori da, gure ustez, ez da faktore bakarra izango, hori ere egia da. Unibertsitateak berak baditu alako, bere ibilbidean, unibertsitatea barruan ibilbidea egiteko bere arau eta irizpide propioak, eta uste duguna da, eta ingumaren ikerketa horrek erakutsi duguna da, ibilbide horretan Euskarak beharko lukeen balioa edo beharko lituzken akreditazioetan eta ematen zaion puntuazioak, nolabait esateko, ez direla beharko litzatekenak. Azkenean, hizkuntza gutxitu baten lan egin nahi dugu, hizkuntza gutxitu horrek unibertsitatea behar du prestigioa izateko, ez bakarrik ikerketan eta sortzen den terminologia eta korpus hori osatzeko, baizik eta unibertsitatean bertan prestigioa edo ospe ona beharko lukeela sinisten dugu, eta horren inguruko gogoeta, zer da ospea, zer da hizkuntza baten ospea unibertsitatean, hortik abiatuko dugu baita, ez? Hau ere, betik pentsatuta, Euskararen bizi berritze prozesu baten barne gaudela, eta horre unibertsitateak badaukala palanka eta zer esan handia. Gaur egun, Irati, posible da ikerketa ibilbide bat, edo ibilbide akademiko bat osorik euskaraz egitea? Ikerketa munduan dabiltzanek esango lukete, ikerketak berak ez daukala hizkuntzarik, ez? Bibliografia egon alda hizkuntza ezberdinetan, ikerlariak esan aldira hainbat hizkuntza dituzten profesional horiek, azkenean gaur egun elebidunak gara edo eleanitza gara asko, gutako asko, orduan, ikerketak berak ez daukala hizkuntzarik esan daiteke, baina guk sinesten duguna da, bai badaukala, batez ere ikerketa hori lotuta egongo delako herri bati, gizarte bati, mugimendu bati. Orduan, euskarazko ikerketa sustatu behar dela esaten dugunean hori esan nahi dugu. Ez da bakarrik amaierako produktu hori euskaraz idatzita egon behar dela, baizik eta prozesu osoan zehar euskarak ere eduki behar duela bere presentzia, eta euskara eta euskal herriari, euskal komunitateari egiten zaion ekarpen moduan ere irudikatu daitekela ikerketa hori. Orduan, euskarazko unibertsitatea, euskarazko ikerketa posible da? Bai, guk sinesten dugu baietz. Baina ez gabiltza bakarrik hizkuntzari buruz hitz egiten, da baita ikuspegia ere. Eta, aipatzen zenuena, gertatuko balitz, gizarte batek arlo akademikoan bere hizkuntza galduko balu, zer gertatzen zaio? Hori da, gure ustez, hori pena handia izango litzateke, batez ere lehen esandakoa, hizkuntza gutxitu baten berreskuratze prozesuan gabiltzalako, eta hizkuntza gutxituak behar ditu bere gizarte arlo guztietan presentzia. Presentzia baita gure egunerokotasunean, aisialdian, komunikabideetan, baina baita unibertsitatean ere. Unibertsitateak esandakoa, ematen diolako prestigioa, ematen diolako korpusa, ematen diolako ere ibilbide bat, eta hau dena esandakoa, ulertu behar da baita hizkuntza gutxituen mugimendu horretan. Horregatik, jardunaldi honetan kokatuko dugu euskararekin, baina hauek baditu beste proiektu batzuk, zeinek dauden konektatuta
Europa mailan dauden beste mugimendu batzuekin eta hauek ere lantzen dabiltza, bestelako hizkuntza gutxituek, Europan dauden bestelakoek ere, unibertsitateekin eta akreditazio sistemekin eta dituzten bestelako loturak, Orduan, gogoeta hau eta kezka hau ez da geurea bakarrik, eta badago unibertsitate mailan eta akademia mailan ere badaude adituak lan hauekin eta kezka ere badaukatenak, hizkuntza gutxituekin, orduan, UEU ere konektatuta dago prozesu horiekin, ez da bakarrik euskararena. UEUn, okerrez banago, aipatzen duzue, askotan komunitatea sortzen duzuela. Hori horrela da? Bueno, guk uste dugu baietz, ikusten duzue, UEU berez, izatez, izaeraz, elkarte bat gara, 1.400 bazkidez osatutako elkarte bat gara, bazkideak gainera jakintza arloetan banatzen ditugu sailak, izendatzen ditugunak, sail bakoitza gainera taldetxo bat edo sailak gidatzen duten pertsona talde bat badaukate, eta sailen bidez UEU berak ere lortzen du konexio hori, unibertsitatearekin konexioa, baina baita euskal gizartearekin konexioa. Sailak dira guri ere, pixka bat kontrastea ematen digutenak, jakintza arloak edo gogoeta guneak proposatzen dizkigutenak, edo kezka horiek plazaratzen dizkigutenak, Orduan, hor ikusten da UEU bere baitan komunitate bat sortzen duela. Baina, gainontzeko komunitate, euskaldun eta euskaltzalen komunitateekin ere lotura estua daukagu. Esan bezala, adibidez, udako ikastaroen antolaketan bertan parte hartzen dute hainbat eragile, hasi jakinetik, edo kontseiluak, edo alde, hau da, informazio eta dokumentalisten taldeak, Iratzar Fundazioak, orduan, antolatzailetan bertan ere ikusiko duzue euskara eta euskal munduarekin da euskal herriaren biziberritze horrekin kezkatuta dauden hainbat eragile izango ditugula. Orduan, hor ere sentitzen dugu badaukagula gure orbitan komunitate bat. Baina hau, udako ikastarez aparte, urte osoko UEU ere bagarela esaten dugu, eta urte osoan ere badaukagu gurekin kolaboratzen eta gurekin lan egiten duten euskal irakasle eta batez ere euskal profesional zabal baten uniberso bat ere badaukagu. Eta orduan, uniberso horrekin ere ulertzen dugu, komunitatea ere trinkotzen dugula. Guztiok ere euskararen biziberritzean pausuak eman nahi ditugulako, baina gainera mundu akademikoan egin nahi ditugulako. Ibili naiz begiratzen aurtengo udako ikastaroko programak, eta gaizki irakurri ez baldin badet, gai dexente lantzen dituzu hemen, idatzita ditut feminismoa, energia, hizkuntza, zaintza, sare sozialak, abaniko zabal hori izateak zer erakusten du edo zer esan nahi du? Bai, hori da, gaiak anitzak eta ezberdinak baditugu, horrekin ere bilatzen duguna da hori, komunitatearekiko konexio hori mantentzea. Jakintza arlo ezberdinetan dauden, momentuko kezkak, momentuko proposamen horiek gizartearekin konpartitu nahi ditugu, eta horregatik gure udako ikastorak oso malguak dira. Malguak bai gaietan, baina baita formatuetan, esan dakoa, jardunaldiak dira, baina beti daude hitzaldiak, mainguruak, tailerrak, esan dakoa, gai horiek lantzeko modu ezberdinak daudelako. Orduan, bai, anitzak dira eta urtero gainera eskaintza berria da, urtero erronka daukagu eskaintza berriak egiteko, ez errepikatzeko jardunaldiak eta gogoetak. Orduan, oso harro gaude, egia esan, inguruan daukagun unibertsitate eta orbita horren laguntzaz, urtero eskaintza oparoa egiten dugu. Programen gaia edo ikastaroen gaia aukeratzeko nola egiten duzue? Imaginatzen dut gai asko gonda ere beste milaka gai daudela aukeratzeko. Nola aukeratzen dituzue gaiak? Bai, begira, udako ikastaroen kasuan deialdi bat egiten dugu. Abenduan hasita urtarrilaren amaierar arte, 2 hile uzten dugu deialdian, eta hor egiten duguna da hori proposamenak eskatzeko deialdi bat. Horrekin esan dakoa, honek ahalbidetzen diguna da gai horiek, pinpilan dauden gai horiekin konexioan egotea, jasotzen dugun horiek noski, betik baloratu egiten dugu, ia gai horiekin lan egin aldugun, ia UEUren hildoekin bat datozen, eta gainera hori, hautaketa bat egin behar dugu, gure baliabideak ere mugatuak direlako. Aurten adibidez, aurtengo udako ikastaroak diseinatzeko egindako deialdian,
40 proposamen inguru jaso genituen. Claro, ezin diegu 40 horiei bide eman, imposiblea litzateke 40 jardunaldiko udako ikastaro batzuk eskaintzea, ez? Orduan, hautaketa prozesu batez zabaltzen dugu, gure sailek eta gure bazkideek parte hartzen dutena, baita zuzendaritza eta lantaldekoek, eta hor, ponderatzen dugu, baloratzen dugu, gai hau aurten lantzekoa da, agian beste batzuk urtean zehar landuko ditugu, agian beste batzuk datorren urterako utzi beharko ditugu, ez? Gaiaren garapenaren inguruan, orduan, aurtengo 23 jardunaldi hauek, hautaketa prozesu horren ostean egindako edo aurrera egin dutenak izan dira. Esandakoa, horietatik asko baloratzen duguna eta guretzat importantea dena da, beti lankidetzarako aukerak ematen dituzten horiei bide ematea, eta, harro gaude baita, ze UEUko UEUtik barrutik ere, hainbat proposamen jaso ditugu, gure sailek antolatzen dituztenak, ero gure batzordeek ere proposatu dituztenak, ez? Orduan, horrekin guztiarekin egiten dugu olako, saiatzen gara behintzen, hautaketa orekatu bat izatea. Hala ere, aurten konturatuko zarete, euskara eta euskararen inguruko hainbat proposamen baditugula, ezta? Eta, horrek ere ematen digu da, temperatura gizartean dagoen kezka baten inguruko temperatura ematen digu, ez? Euskararen eta euskal biziberritzearen eta pizkundaren mugimendu honek ere kezka hori badauka, sortzen du eta pizten du, mantentzen du gure gizartean, eta horrekin lan egiteko aukera daukagu udako ikastoletan. Aipatu duzun azken gai honi buruz, euskarari buruz, eta hasieran ere aipatu duzu zuek ere ibilia zeratera, online saioak ematen eta bai, itzegin nahi nuen pixka bat murgilduta gauden aro digital honetan, ea zeintzuk diren euskarak dituen erronka nagusiak? Begira, hain zuzen, jardunaldietako baten gai hori landuko da, ez? Euskarak behar duen jauzi digitalari buruz, bai. Orduan, badakigu azken urteetan eta euskalgintzatik eta euskararen biziberritzeko prozesuan lanean dabiltzen eragileek ere, azpimarra batzuk ipini dituzte. Eta ze importantea den biziberritze horretarako, euskarak arlo digitalean ere, oraindik asko daukala egiteko. Badakigu komunikabideetan, baina baita hasi sorkuntza digital horretan, izan alda fikziozko serietatik hasita, bideo-jokoetaraino hasita, edo komunikabide horietan ere, sare sozialetan ze presentzia eta nolako presentzia daukan euskara, orduan, modu digital horrek ere, hainbat ardatz badituenez, horien inguruko proposamen batzuk izango ditugu jardunaldi horretan adibidez. Lotuta baita ere, unibertsitatearen arlo akademikoarekin edo, estrategikoa da euskarazko ezagutzak sortzea eta sareetan zabaltzea, webguneetan, modu digitalean? Bai, noski, euskarak ere mundu digital horretan presentzia behar du, egia da egon badagoela eta badakigu hainbat ekimen daudela, Wikipediatik hasita, online diren saio eta telesailetaraino eta bitartean sare sozialek ematen dituzten milaka aukera horietatik euskarak presentzia eduki badauka, baina egia da baita, presentzia hori askotan ez da ezaguna. Eta jendeak euskaldunek ere ez dute ezagutzen euskaraz ere, zer dagoen, zer produzitzen den. Gero beste gogoeta bat da, baita nahikoa ote den, produzitzen den hori, edo utxunean non dauden, zer beharko genuke. Fikziozko saio gehiago beharko genituzke, pelikula gehiago beharko genituzke, kultura ekitaldiak, antzerkiak eta bestelakoak aurrez aurre egiten diren horiek ere mundu digitalera salto egin behar dute, eta gero nola egin behar dute salto, euskararen presentzia nola bermatu beharko litzateke, nola sustatu eta nola babestu ekonomikoki ere, horre administrazioek eta ere badaukate zer esan handia. Orduan, ikusten duzue, eztabaidak hauek ere, ertz ezberdinetatik landu daitezkela, eta noski, euskara gutxitu, hizkuntza gutxitu batentzat, sekula ez da gehiagik. Betik beharko dugulako, gehiago eta ederrago, politago, eta gure beharretara egokitzen den hori ere, denetarik behar dugu, batez ere euskara bizitzeko eta bizirik mantentzeko. Aipatzen duzu, baita ere, UEUk duela izaera herritarra. Zer esan nahi duzu horrekin edo, zergatik aipatzen duzu hori?
Bai, UEUren hasierako helburu hori zelako, ez? Azkenean akademia edo unibertsitateari buruz hitz egiten gabiltza, pertsona batzuk hori modu elitista baten ere ikusi dezakete, ez? Akademia edo unibertsitatea gizartetik aldenduta egon daitekeen elementu bat bezala, baina guk justo sinisten duguna da kontrakoa, ez? Unibertsitate hori herritik eta herriarentzat sortu behar dela. Horregatik, guretzat importantea da betik konexio hori mantentzea, ez? Horregatik, UEU bera herritarra dela esaten dugu, esan dakoa, elkarte bat gara, komunitate bati begira lan egiten dugu, komunitatearekin lan egiten dugu, baina ulertzen dugulako Euskal Unibertsitate horri ere, kutsu herrikoi hori ematea importantea delako, betik lehen esan dakoa, ez? Hizkuntza gutxitu baten eta herri gutxitu baten, aspiratu baten inguruko lanketa egiten dugulako. Orduan, hori herriarekin eta herriarentzat egin behar da ezinbestean. Nori zuzenduta daude ikastaroak? Irakurri dut, sarrerak ere, matrikulazioak nahi eta jarri dituzula prezio zehatz batean, baina publiko guztiari irekia dago, zuzenduagoa dago pertsona jakin batzuei arrazoi batzuengatik, edo norentzako dira? Berez, gure udako ikastaroak irekiak dira, edo zeinentzat daude zabalik, ez dugu inolako aurretik titulo edo ezagutzarik eskatzen. Eskatzen dugun gauza bakarra da euskalduna izatea, euskara hutsean egindako eskaintza da. Bai, gure hitzaldi, mainguru eta horiek guztiak euskara hutsean izango dira. Oso salbuespen moduan onartzen dira, kasuan kasu hitzaldi batzuk agian ez direnak euskaraz. Profesional bat datorrelako agian kanpotik, bere esperientzia hori kontatzera, adibidez aurten Kataluniatik pare bat islari izango ditugu, baina bestela gainontzeko guztia euskara hutsean da. Eta esan dakoa, izen ematea, saiatzen gara populara edo herrikoia izaten, matrikula prezio merketxo batekin, 12 euroko matrikula orokorra dago udako ikastaroetan, ulertzen dugulako lagundu egin behar dugula baita. Ez dirua behintzet ez dadile izan aitzakia udako ikastaroetan parte ez hartzeko. Baina, betik ipini behar dugu matrikula txiki bat, guk ere, gure finantziazioa ere bermatzeko, UEU berak ere, laguntza behar duelako, eragileen eta administrazioko kideen laguntza behar dugulako, eta matrikulazioa bai da modutxo bat hori ere laguntzeko. Aipatu ditugu euskararen erronka batzuk, baina zeintzuk dira UEUren erronkak datozen urtei begira? Bai, UEU begira, badabile bere pausuek ematen Euskal Unibertsitatea sortze horretan bidean, eta azken urteetan EHU, Euskal Herriko Unibertsitatearekin batera, institutu bat sortu dugu, goi institutua izena daukana, eta institutu horren bitartez, master bat, irakasle masterra eskaintzen dugu, baina baita gradu ondokoak eta gradu osteko lanak eta doktore gaiei zuzendutako ikastaroak, irakasle profesionali zuzendutako formazioak, orduan, hau izan alda, azken urtetan egin dugu, pausu handiena, edo Euskal Unibertsitateatik gertuen jartzen gaituen proiektua daukagu, ez? Oso proiektu ambiziosoa da eta UEUrentzat estrategikoa da. Gainera, goi institutu horrek online-ekotasuna dauka bere oinarrietako baten, hau da, bere masterrak eta gradundoko horiek ere online landuko ditu. Online lantzeko zer egin behar izan dugu baita, gure eredu pedagogiko propio bat sortu. Orduan, UEUk ere horretan bere nortasuna eta bere isla mantenduko ditu, maila akademiko altuko eskaintza honetan, orduan hori izan daiteke gure hurrengo urtetako erronka. Eta, euskararen munduan gertatzen den bezala, eta euskarak prestigioa behar duen bezala, UEUk ere bere prestigioa eta bere izen ona lantzen jarraitu nahi du. Batez ere, babesle ekonomikoak eta babesle instituzionalak esango nuke gehiago mantentzeko eta lantzeko. Badakizue urtero egin behar den lana da, euskalgintzak ere horretan entrenamentua daukagu, eta administrazioan eta jaurlaritzan eta Nafarroako euskara bidean ere baditugu lagunak, baditugu bidaideak, eta beraiekin ere harreman ona mantentzea. Eta bidaidetza hori osasuntxu bat mantentzea oso importantea da, eta hori izan alda, hurrengo urtetan gure beste erronketako bat.
Baina beti ere gure erronka izango da euskal komunitatearekin kontaktuan mantentzea, kontaktuan jarraitzea eta elkarrekin lanean jarraitzea, esandakoa. Gure eskaintza, bai udakoak, bai masterrak, bai gradu ondokoak eta bestelako ikastaro luze eta laburrak, bai online, bai aurrez aurre, guztiek ere borondate hori daukatelako. Euskara eta euskal gizarteari ekarpena egin, euskararen bizi berritzean gu ere eragile izatea eta herritik eta herriarentzat lan egitea. Bukatzeko Irati, pare bat galdera botako izkizut. Okerrez banago, udako ikastaro hauetatik, 3 Iruñerrian izango dira. Ez dakit, buruan dituzun edo eskura dituzun noiz izango diren, zeintzu diren gaiak? Bada txuleta ekarri dut, betela asko egiten zaizkit, eta informazio guztia gure webgunean daukazue, orain gabiltza hemen hitz egiten, honi buruz, 23 jardunaldi, no ez dela hori, ueu.eus, gure webgunean sartu, eta bertan daukazue informazio guztia, baina egia da, horietatik, 23 jardunaldi horietatik 4 Iruñan izango dira. Iruñan, gainera, azken urteotan, badakizue, Iruñeko bihotzean, edo goikoan gaudela, justo Espeleta Jauregien eta Katakrakekin ere, gure bidaideak diren beste lagun batzu ditugulako Katakrakeko gure lagunak, eta bertan izango ditugu, 4 jardunaldi horiek, nahi baduzu aipatuko dizkizut azkar-azkar, eta, horietako bat da, Agur Natura, ongi etorri zementua, espazioen birnaturalizazioaren inguruko hausnarketa, hau Iruñan izango da, ekainaren 25ean, eta hau Oinarri elkartearekin lankidetzan antolatu dugu. Hurrengoa, Stuart Hall gure garaia irakurtzen, Euskal Herriko kultur ikasketa garaikideetarako zentro baten bila, hau ekainaren 25ean baita, hau Katakrakeko gure lagunekin lankidetzan antolatua, Justizia eraldatzailea praktika feministetan, bada beste modu bat, proposamena lantzen duen jardunaldi bat izango dugu, hau ekainaren 26ean, eta justu jardunaldi hau UEUko berdintasun batzordeak sortu du. Hau da, gure esperientziatik abiatutako jardunaldi bat izango da, eta azkena, 4. zergatik eta zertarako abertzale, galdera plazaratzen du beste jardunaldi batek, ekainaren 26ean hau ere, eta hau Iratzar Fundazioarekin lankidetzan antolatutakoa da. Orduan, ikusten duzu, 4 jardunaldi, baina bata bestetik ere oso ezberdinak. Bukatzeko Irati, azkeneko galdera bat. Aipatu ditugu hasieran ikertzaileak, akademia inguruan lan egiten dutenak, aipatu dituzuzu gero sortzaileak baita ere, zemezu bidaliko zenieke UEUtik sortzaile bati, ikerlari bati euskeraz bere bidea egin nahi duena, baino ez dakien bide hori zuzenena izango te den edo ez? Bai, begira, esatea, kontzientzia batetik abiatzen garela, ez? Euskarak bere bizi berritzean ere pausu asko behar dituela, arlo asko landu behar ditugula, eta, dana ez dela faktore bakar batera mugatzen. Orduan, interesa daukan horri esango nioke, hurbiltzeko UEUren gana. Etortzeko gure jardunaldiren batera, edo parte hartzeko gure deialdietan, ikerlaria baldin bazara ikergazte kongresua ere badaukagu, honetan 200 ikerlaritik gora biltzen ditugunak. 2027an izango dugu gainera hurrengo ikergazte, eta hau ere Nafarroan, Iruñerrian, edo hor inguruan ez dakigu oraindik non, hortxe gabiltza gure lankideekin, bertako lankideekin eta bidaideekin hau dena lotzen, eta ikerlariari esango nioke begiratzeko. Begiratzeko bere inguruan, egongo direlako, badaudelako ekimen ezberdinak, bai unibertsitatean bertan, baina baita unibertsitatetik kanpo ere, eta hori, UEUko ateak beti zabalik egongo direla, ikerlarientzat, eta hurbiltzeko, etortzeko, galdetzeko, gu beti preste egongo gara, edozein kezkekin ere laguntzeko. Mami esker, Irati, gurekin egoteagatik gaurkoan. Ezakit bukatu baino lehen beste zerbait aipatu nahiko zenukeen? Nik uste dut onena dela UEU ezagutzeko eta gure mugimendua ezagutzeko modu onena dela parte hartzea. Orain, elkarrizketetan eta dena polita kontatzen dugu, eta guk geure buruan ere sinisten dugunez, eta emozionatzen garenez, jaietzen gara hori transmititzen, baina honena da parte hartzea. Etorri udako ikastaroetara, etorri animatu gure ikastaroren batera,
hor ezagutuko gaituzue eta hor ikusko duzue nolakoa den eta ze ezaugarri dituen gure mugimenduak. Mi esker gurekin egoteagatik, eta hurrengo baterako, hurrengo proiektuarekin hemen izango gaituzue behar dezuenerako. Bai, hori da, mila esker zuei aukera honengatik, betik ederra izaten da gure buruz hitz egitea, baina esandakoa, ez? Zuek bezalako bidaideekin, hau betik erresagoa da, eskertzen da zuen hurbiltasuna eta nahi duzuen arte hementxe, gu ere prest. Mi esker eta hurrengora arte. Bai, zuei, agur. Ireki zeure negozioa martxan dagoen baten abantailekin. Negozio bat ireki nahi duten pertsonak eta bere eskua aldatu nahi dutenak elkartzen ditugu. Laboral Kutxa. Hau izan da gaurko saioa. Mila esker gurekin egoteagatik eta bihar arte. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.